Zeinei gustatzen zaio egoera desatsegin bat bizitzia? Zeinei gustatzen zaio triste egotea? Zeinei gustatzen zaio salako liskar bat dela eta gaizki pasatzia? Ja, baina gu honea esperimentatzea etorri ba? Eta hola egoera desatsegin hoitatikan ahalik eta azkarren atetzen baga, egoera desatseginoik ekiditen batugu, egoera desatseginoik ez bizitzetik edozer gauzaileko pres bagaude, egia esan beste esperientzia bat edukiko dugu, baina ez du zentzu gehiegi, ez? Gu energia izakiak gizakian barruan, nolabait definitzeko, ala omenga. Orduan, eduki ezagun gizaki esperientzia. Oan, kirola zientzilari pila bat enfokatzen nahi dira, bizitza esperientzia edo luzatzeko, ez? Longebidat esaten den hori, ez? Biziraupena edo luzatzia. Ja. Vale? Berez, bere hortan hartuta, interesgarria dirudi, ja? Baina biziraupen hori luzatu zertako? Zein da helburua? Luzatu. Ja, baina zertako? Egia da, kirola egiten zuni, serotonina, endorfina, dopamina, oxitodina, kristontxutik hartzen dira. Egia da, gaina sortu jentzuzuzuk. Bai. Ja. Ze torri zaunea kirola egitea. Neurria gauza edera dela, Beste batek, beste bire bat hartuko, irakurketa, informazioa, ez? Intelektuala, hor da gehiago dakit, gauza gehiago dakizkit. Bitu, jakintzen ezake, baita ze planetatik zatozen. Jakintzen ezake Siriotik zatozen, edo Pleiadetatik, bai? Zertako balio zaio horrek. Horretu, gorputz batin etortzia erabakizula. Esperientzia hau eukitzea. Baina, nahi dagokidan egiten nahi naz? Dudik gabe baietz. Dudik ez euki hortan. Oiken nahiz alegia. Zu iten aizan oi da zuri dagokizuna. Berez, badirudi, ez dela hainbeste hemen aragitan gauden garaiontan iluminazioa lortzia edo, zoriontsuana poz-pozik, euneko eunin ja. Ez, hortako gorputzetik ate, eta ja badakazu. Berez oiza. Berez oi omentza. Nola gure bost zentzu eskaixoekin, ezin dugun demostratu, ez? Ja. Hasi amets kontzientik egiten ikusiko dugu. Ja, demostratu egiten ez. Zein da proposamena? Proposamena da gizakitan zauden neurrian lurtiarrak izan ditezela zure esperientziak. Badakizu, etzala hemengua bakarrik, naiz gorputz bat intzauden, baina erneon, nola daude zure harremanak? Zure harremanetan nondik aiza gerturatzen edo urrutiratzen? Nola daude zure harremanak, bai lagun harremanak, bai bikote harremanak, bai seme-alaba, familia, nola daude? Nondik saiatzen za harremana eukitzen? Ze bilatzen zu, ze etzu bilatzen? Zu gizaki bezala soziala za. Nola sozializatzen za? Nondik sozializatzen za? Ze bilatzen zu? Zein onartzen zu zure gana gertuatzia? Zer dela eta onartzen zu? Ze bilatzen zu? Beste horrek ze bilatzen du? Erneon? Nola ikasiko zu espazu olako zaiten? Zu honea ez atorri, ez dakit, gu euskal razakua, ez non bat ez atorri herria altxatzea. Herriak ez dizu eskatu altxatzeko. Herria hemen lasai arraiozon. Ez da, etorri gana. Etorri ga konturatzea nondik aigan saiatzen herria altxatzen. Hoi bale madazo egitekoa. Edo nondik ainaz, nere baratzeko letxuak nondik ematen jotet aitzurrakin. Aitzurkadak nondik ematen jotet. Nola altzeut aitzurra nondik ainaz. Zer dela eta nondo nere gogua. Naita ainaz, kontzientenaz, benetan desiot, nere burua errespetatua sentitzeut zereginoi ikean hijo zen momentun. Bere momentun erabaki bat hartu nulako eta oan ezin dutatzeain edo posible edo. Hoi da kontua. Ohartu
non zabiltzan zure barruko unibertsuan. Kriston izarpia dela hor, ohartu hortaz. Eta hortaz ohartzen zala, surran puntan jartzen zaituna. Bai, ze hainbeste gaude, hainbeste gitzaki gaude, denantza bado, tokila bado, bakotxak ekarriko bere ekarpena ingo du. Batek, ez dakit, idatzeko liburua, eta beste bat, sumango jozu behitz bat egite, ez dakit. Antonio Blaien ikasketak kontu neukita, hiru indar. Hiru indar ekilibrion juzu zure barruan. Pausuk ematen juzunin, nondik gaiza ematen pausuk. Erabakia gertzen juzunin, nondik gaiza. Ez da hain esanguratsua zeintzun. Bai, honek etxe bat eraikidik. Ja, lasai. 30 urte, 50 urte, eroringo da. Etorriko da beste bat, gainin beste bat ingo. Eta pin-pan-pun. Gauza fisikuk ez dute irauten, guk fisikuk ez du irauten. Guk kaduzida efetxekin torri honea. Zer dela taman talako garrantzia kadukatuko den horrei. Ba, honek, 3.000 liburu idatzi zikin. Bale, jupi, letra honakin. Jakituri hoi, agian, ondela ez da izan milaka urtetako jakituria, agian gaur egungoa minio aurreratuagoa da, edo agian ondela, gaur egungoa minio atzeratuagoa da, edo oan ez du balio, edo orduan balio, ez dakit. Nere ustea palean garrantzitsuna da, oan dela 3.000 urte idatzitako liburu hoi irakurtzekun nondik gaine irakurtzen. Hortaz, ohartzen bana, erdi jaina. Beste erdia da, zaindu, nire hiru indarrak ekilibrion dauden. Ekilibrion badaude, hortik ateko dena zoragarria da. Hortik ateko dena oso politia da. Mesedez, olain gauzak. Zuk mezizu, guk mezidu.